hemen elkartu bera beste urte batez, ba, mineralogia eta paleontologia astearen inaugurazioa, aurten aipagarria 24. edizioa dugula ja da. Bueno, hasteko eskerrak eman eta gurietokia eman, estatuko inguru guztietatik da gurbildu zarete erakusle guztioi. Espero dugu asteburu polita pasatuko duzuela, asko sasuko duzuela, tokatu, erakutsiko duzuela, eta bueno, asteburu polita pasatzea opari izan dugu. Eta bueno, ba, bestetik ba, animatu ere, erbitar guztiak, ba, parte hartzera, egitarau kompleto bat osatu dugu. Ekitaldian zen dira gure gazte helduentzat, eta bueno, parte hartzeko, besterik ez. Eta hori guzti dira bukatzea aldera, ba,